kanpuan bat-emate goten balen bada, sartu da ikesela eta irabazle animatzera. Esan izena? Ia ba, pantailan gure lankide jartzen dauei. Hortxe dituzue irabazleen aurpegiak. Xarma taldearentzako, Ondarruko Xarma taldearentzako, sari potoloat, talderik onena. Eta Gaztekutxarak den eskutik, sari potoloa, izan ere diskoa Gaztekutxaren eskutik grabatuko dute.
Bilbotik, Ondarrutik, Berriztik, Donostitik, leku guztitatik, Euskal Herritik. Ondo pasa, kontzertua danbakan parte hartutako talde guztiei, finalean gaudenak eta beste guztiak ere, diska utzi zutenak, lokalean lanean egon direnak, eta bueno, guztiontzat. Txalo bere bat beraientzat ere.
Urrengo abestia azken egunera arte, bizitza eta heriotzari buruzko abesti bat, bizitzak ataka batean ipintzen gaituen arte, ez dakigulako benetan bizitzak zer suposatzen duen. Ez da bizitzak eta ez da heriotzak ere. Azken egunera arte, guztiontzako.
anitzeko mundu bat behar dugu. Euren eurrira eraikitako gezur bat, loak harturiko jendarte bat, kolore bakarreko mundu bat, Bizkaroian! Bizkaroian! Adimezuare lotu matxena bat, adimezuare lotu matxena bat, adimezuare lotu matxena bat, adimezuare lotu, adimezuare lotu matxena bat, adimezuare lotu matxena bat, adimezuare lotu matxena bat, adimezuare lotu! Bueno, hurrengo abestia urratsak ezabatzen, azken aldian geure urratsak ere ezabatu egin behar izaten ditugulako askatasunik gabeko erreinu honetan. Bueno, ja, amaitzear gara, ordu erdi jo behar dugu, hurrengo abestia urratsak ezabatzen ea gustoko duzuen.
asko. Azken abestia 5 egun torturari buruz. Eta ez hain zuzen Guantanamokoari buruz. Barkatu, amaraunak.
honetan geure ametsak ordaintzen izazkubide eta demokrazia itzez ahoa betetzen zaizue baina eskuak odolez txikinduta dituzue herriak ez du azten ordainduko zuen Ez dute lortuko!
Ia, ba, kanpuan bat ematea goten balen bada, sartu da ikesela eta irabazle animatzera. Esan izena? Ia ba, pantailan gure lankide jartzen dauei. Hortxe dituzue irabazleen aurpegiak. Xarma taldearentzako, Ondarruko Xarma taldearentzako, sari potoloat, talderik onena. Eta Gaztekutxarak den eskutik, sari potoloa izan ere diskoa Gaztekutxaren eskutik grabatuko dute. Gabeko hitzen zama, esandakoena baino aztunago atena. Zauri irekiak itxiak baino, igariagoak dire momentuetan. Hartu beharreko erabakiak, hartzeko denbora haitzen denean. Zure lagunta, etxairik handiena, zeure burua dela ohartzen zarenea. Zure banean, eskutatzen da. Zure minaren, zure minaren, zure minaren, zure minaren erantzuna. Iraganaren gatibuan, bilakatu zara oharkabean. Igarotzen den, egun bakoitza, oinatzez neurtzen den zigor bat bihurtu da. Esan gabeko hitzen zama, esandakoena baino astunago atenan. Ausentziak baino, ikarriagoak dire momentuetan. Zure banean, eskutatzen da. Zure minaren, zure minaren, zure minaren, zure minaren erantzuna. Dena, aldate zakezu, itxaropena. Ez baduzu batean,
Gabon, xarba gara, Beizamatik, Ondarrutik, Berriztik, Donostitik, leku guztitatik, Euskal Herritik. Ondo pasa, kontzertua danbakan partatutako talde guztiei, finalean gaudenak eta beste guztiak ere, diska utzi zutenak, lokalean lanean egon direnak, eta bueno, guztiontzat, txalo bero bat beraientzat ere.